2008ko Euskaraldik zituen erronken barrenean, bat zen arigunean aritzea, eta hori dendari eta zerbitzu desberdinei egiten zaigun proposamena da, hor parte hartzea, eta Amaleun arraindegia ikusten dugu bertako parte hartu behar dugula, zentaz egunerokoan euskaraz bizi gara, baina ohartzen gara lehenbiziko harremana dugun bezeroekin hautatzen dugun hizkuntzak gerora ere ze garrantzia duen harreman horietan, ez? Eta gure arrandegia nahi dugu aintzinera begira ere euskaraz aritzeko gune bat izatea eta euskararentzako arnasgune bat izatea. Amaleunen aitzen garen hiru lankideok berez euskalduna gara eta orain arteko funtzionamentuari jarraituko diogu, hutsa orain arigunean sartuta euskaraldiaren barrenean nahituko garela eta pixkot horrekin konstiente izan eta baino berdin jarraituko dugu, barneko funtzionamentu euskaraz egiten jarraituko dugu eta gero kanpora begira bai banaketa egiten dugun herrietan eta dendan ere oraindik ere konstienteago saiatu etortzen den jendeari euskaraz lehenbiziko solasa eta ondotek ere jarraitzen. Gu dendari eta herriko zerbitzu modura ikusten diatena duk haitze garrantzitsua dela hizkuntzaren paisaia, ez? Denda batera sartzea izilikan, ni hemen hartzen hauk jendea kanpoan esperun dagolikan. Lehenbiziko solasa eman bitarteko itxaron denbora hortan, jendia dendako inguruari begira egiten duk. Orduan, haitz importantea duk paisaia horretan euskara ere agertzea, ez? Bai paretean, bai afitxetan, bai karteletan, apaletan, euskara presente egon behar dela. Nik dendari naizen heinean, herriko eta inguruko bortzirietako herritako dendariak eta zerbitzariak animatu nahiko nituzke arigune izan eta pixkot euskararen aldeko pausuri ematera, ez? Gu gara azken batean herritarrekin harreman zuzenean gaudenak egunero eta guk hartzen ditugun erabakiek garrantzia handia dute.